primer lugar, además, agradecer a Becan y a Innobasque la invitación que han cursado al Departamento de Educación, Política Lingüística y Cultura para estar aquí presentes, y seguiremos con atención las presentaciones y las ideas que se planteen hoy aquí. Badakizue, bai? Badakizue, Jaurlaritzak aspaldi egina duela IKT-en informazio eta komunikazio teknologien aldeko apustua. Hasiera-hasieratik gainera nahi izan du IKT-en aldeko apustua euskeraren aldeko apustuarekin lotzen. Badakizue, urtez-urte Jaurlaritzak egiten duela deialdi bat euskeraren erabilera informazio eta komunikazio teknologiaetan sustatzeko. Ba, urte hauetan guztietan 400 proiektutik gora dira laguntza deialdi horietara atxikitu direnak. Beraz, horrek esan nahi du euskal gizartea ere martxan dela eta barneratu daukala teknologia berrien beharra. Gaur tresna bati buruz aipatuko dizuet, bi hitz bakarrik, laister albistea izango delako, eta da itzultzaile automatikoa. Zuetako batzuek jakingo duzuen bezala, 2012 urtean jarri zen erabilera publikorako prest Jaurlaritzaren web orrian gaztelaniatik euskerarako itzultzaile automatikoa. Gaztelaniatik euskerarako itzultzaile automatikoa. 2012 urtean jarri zen martxan, 2013 da beraz lehenengo urte arrunta erabilerakoa, eta esan daiteke oso harrera ona eta erabilera handia izan duela, ze hilero-hilero bataz beste 500.000 dokumentu dira hor itzultzen direnak. Itzultzaile automatiko hori dago prestatua testu estandarrak eta testu denotatiboak eta testu ez personalak itzultzeko, eta erabiltzaileek behin eta berriz galdetzen diguten gauza bat da, noizko egongo dan prest euskeratik gaztelaniarako itzultzaile automatikoa. Hain zuzen ere, oraintxe ari da burutzen eta bukatzen horren garapena, eta baitare inglesetik euskerarako lerroaren garapena ere, eta 2014 otsailean edo martxoan erabilgarri egongo da gaztelaniatik euskerarako itzultzaile automatikoarekin batera, baitare inglesetik euskerarako itzultzaile automatikoa eta euskeratik gaztelaniarako itzultzaile automatikoa, hiru hizkuntza pare horiek. Jaurlaritza garatu duen itzultzaile automatikoaren ezaugarriak, itzultzaile automatikoetan normalean izaten dira edo gramatika arauetan oinarritzen diren tresnak, edo estadistikan edo testuen korpusen gestioan oinarritzen direnak. Jaurlaritzak garatutakoa arauetan gramatika transferentzian oinarritua dago, pentsatuz gaztelania eta euskaren arteko distantzia linguistikoa hain handia izanik, importantea zala hizkuntzaren analisi sakon batetik abiatzea itzultzailea. Baina, prestatua dago baita ere testu korpus elebidunak edo itzulpen memoriak barneratzeko eta aprobetsatzeko. Izan ere, itzulpen automatikoaren munduan maitza honenak ematen dituztenak dira sistema hibridoak, arauak eta estadistikak uztartzen dituztenak. Beraz, laizzer, iru pare horiek izango ditu martxan, eta goraipatzeko adan ere ustez, hizkuntza aurreratu guztiek dutela itzulpen automatikoa tresna gisa, eta euskera ere horien artean izatea. Horrekin batera badira beste tresna asko ere martxan, uste dut euskerak daukan tamaina eta indarrerako posizionamendu egoki xamarra eskuratu duela edo eskuratzen ari dela teknologien munduan, komunikazio teknologien munduan, eta gure aldetik behintzat espero dugu gaur bezalako saioek aurreratzen jarraitzen laguntzea. Eta beraz, arretaz segituko ditugu zuen interbentzioak.